Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko bat. Kasu honetan, Platov anaien amaiera hau gustatzen zait, oso ikusgarria delako aldi batetik, baina bestaldetik oso ondo erakusten duelako zaldi eta figen arteko kooperazioa nola egin daiteke. Zuriak irabazi behar du. Eta bi aukera ditu, edo pioia koroatu, edo mate eman. Eta biak nolabait aldi berean egin behar dira. Lehenengo mugimendua nahiko erraza da topatzeko. Da, alfila ez hortzi jake. Zergatik? Erregea H6 eta gero, zaldia F5 mate delako. Beraz, alfila ez hortzi eta gero, erregea sartu egin behar da zuriaren terrenora. Errege H4. Eta orain, hain erraza ez den ikusteko, baina zaldiak ebi jake. Zergatik esaten dut hain erraza ez den ikusteko? Beste aukera asko daudelako. Baina mugimendu honekin kooperazio hori islatu egin nahi dut. Ikusten dugu, errege G4 eta gero, bai zaldia, bai alfila, kolore berdinean daude, baina horrela, bi koloretako laukiak kontrolatzen dituzte. Lauki beltzak zaldia, lauki zuriak alfila. Ze aukera daude hemen? Zuriak aukera gehiegi ditu. Bat oso erraz ikus dezakegu ez duela irabazten. Eta hori da alfila de zazpi jake. Eta oso mugimendu logikoa da, ze printzipioz ematen du lauki gehiago kentzen garela errege betzai. Baina errege F3 eta gero alfila F5 ez du funtzionatzen ela dagoelako. Eta horreko mugimenduan beltzak koratuko. Edo hortik ebeliko. Beraz, ze aukera daukagu? Hemen magia dator. Alfila A4. Baina nola da posible. Molen da bezi aldaera arro bat ikusiko dugu. Eta lehen ikusi dukun berdina, errege F3. Orain errege F3 ez du funtzionatzen. Zergatik? Alfila C2, B bateko promozioa, koroazioa babesten du, eta hori irabazta dago. Baina ikusiko dugunez ez da hain erraz irabazita. Errege E2, A6, errege D2, alfila E4, C3, eta ematen du bi beltz bat koratuko dela. Baina orain, zaldia E bat, magia pixka bat. Errege E bat, B7, errege D2, A8 dama, eta mugimendu batengatik hau irabazta. Baina, zer egin alfila eta gero pioia koroatzen bada zuzenean. Bat jake. Orain dator da. Kooperazioa, lehen esan dizuetan kooperazioa. Alfila de bat, jake. Noski, alfil hori ezin da jan, dama de bat eta gero, zaldia hiru jake delako eta dama godurrengo mugimenduan. Beraz, erregea F5, baina berdin, alfila C2 jake, orain bai behartuta dago alfil hori jatea, dama C2, eta berdin, kaballo E3 jake, dobletea da. Eskerrik asko horregoteagatik eta horrengo bideo batera.